dagoen emakume bat, eta oso harro dagoen ama bat hori ere. Zure kasuan, ja kartzelan zinela ama izatera baki zenun? Nola izan zen prozesu hori? Planteatu nuen ama izan nahi nuen edo ez, nire buruari baiezkoa eman nion, eta orduan argi neukan kartzelan izan behar zuen. Nik banekien kondena luzean eukala aurretik, orduan ama izatea erabakitzen baduzu, badakizu izan behar duela barruan. Kalean ja ezinezkoa izango zen, ez? Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. AP8an Zornotza eta Iurreta artean Donostiarako noranzkoan dagoen eskuineko erreia itxi egingo da gaurtik astelena ostialera arte, hilaren 24 artea zuzen ere goizeko 9:00 eguna amaitu arte. Aldiz AP8an metropoliaren hegoaldeko saihesbidean mozketak egingo dira Bilboko Seberetxeko tunelean, Kantabriarako noranzkoan bihar aste artean goizeko 9:00 arratsaldeko 5:00 arte. Gainera, B631 errepidean Mungia eta Bermeo artean seinalistek erregulatutako herri bat itxiko da gaurtik astelenetik ostegunera, hilaren 23 arte goizeko 9:00 arratsaldeko 6:00 bitartean zalantzarik izatekotan sartu bizkaia.eu satarian ondo izan. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Goizean zehar, tantaka aurreratutako izen abizenak baieztatu ditu eguerdian Pedro Sánchez Espainiako presidenteak. Nabarmendu duenez, elkarrizketa eta akordioak gakoa izango dira legealdi honetan eta osatutako gobernuak egonkortasuna emango dio herrialdeari. PSOEko burua joan den ostegunean izendatu zuten Espainiako gobernuko presidente eta gaur jakinarazi ditu ministro berrien izenak Moncloa jauregian irakurritako adierazpen batean. Pisu handieneko ministerioetan ez du aldaketarik egin Sánchezek. Gobernu berriak 22 ministerio edukiko ditu, 12 emakumeek zuzendutako ministerioak eta 9 pertsona aurrenekoz izango dira ministro. Bolaños presidentetza ministerioko burua eta justizia ministroa ere izango da. Sumarrek 5 ministerio izango ditu eta Podemosek ez du zuzenduko horietako bat ere. Gabon guztioi, Argentinan Javier Milei ultraeskuineko hautesleak irabazi ditu presidentetzarako bozak bigarren itzulian botoen 46% bilduta. Abenduaren 10ean hartuko du kargua. Argentinak gizadiko lehenengo presidente libertarioa izango du kargu hori hartu duen Javier Mileik berak adierazi duenez. Hauteskundeen bigarren itzulia irabazita, aro berri baten abiapuntu gisa aurkeztu du bere burua bart, ultraeskuineko politikariak. Garaipenaren osteko lehenengo diskurtsoan aldaketa drastikoak iragarri ditu. Ez du inor epelutzi. Jarraitzaileek pozik ospatu dute peronismoa eta kasta politikoa gobernutik kendu izana. Beste kaldiz, beste kezkatuta daude herrialdeak egoera ez ezagun batera jauzi egin duela iritzita. Euskal Herrian, Kontseiluak euskarazko eredu orokortua eskatu du Eusko Legebiltzarrean. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea onartzeko azken txanparen atarian Euskaltzaleen erakundeak jakinarazi du 20.000 sinaduratik gora jaso ditu ez dela euskarazko ikasereduaren alde. Ela sindikatuak bere aldetik alderdiei eskatu die ez babesteko hezkuntza legea. Ezin dugu ezkutatu azken asteetan kezka larria piztu digula egun indarrean diren hizkuntza ereduak legearen hitzaurrean berariaz jaso eta 3 hizkuntzen izaera bideratzailea ezartzeko zuzenketa. Zuzenketa horrek bidea eman dezakeelako hezkuntza sistemako hizkuntz ereduen gaineko eztabaida epaitegietara eramateko. Eta badakigu egungo oldarraldi judizialaren testu inguruan aukera horrek zer esan nahi duen. Uste duguna da zuzenketa hau aurrera atera edo ez atera testua berdin
txarra dela eta gabezia berdinak dituela. Eta guzti honengatik eskatzen diegu alderdiei ez dezatela lege proiektua hau onartu. EH Bilduren barkatu azaroko deialdia ohitura bihurtu da kasik eta 3. urtez jarraian argazki indartsua lortu zuen autonomia kalean. Manifestazioaren balorazio positiboa egin du gaur Oiana Etxebarrieta EH Bilduko kideak. Euskal Herria Bilduk eta bere komunitateak berriro ere erakutsi zuen egungo testu inguruak eskatzen duen tokian egoten dakiela eta bereziki zabaldu berri den auzi territorialari erantzuteko garaian indartsu bat, komunitate indartsu bat garela erakusteko kapaza izan ginela. Gabon guztioi 8:30 dira eta hezkuntza legeari helduta hasiko dugu gaur albistegia. Eusko Legebiltzarrera joan da gaur Euskalgintzaren Kontseilua eta idazkari nagusi Idurre Eskizabelek eskaera gutun bat helarazi die legebiltzarkide guztiei. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege berriak euskarazko ikaseredua orokortzea. Eskearen inguruan dagoen babes soziala nabarmentze aldera jakinarazi du Kontseiluak 20.358 herritarren sostengua jaso duela eske horren alde egin duen kanpainan. Kontseiluak hezkuntza lege berriak euskarazko eredua orokortzearen aldeko 20.358 sinadura jaso ditu ikas komunitatearen hainbat eragileekin batera. Sinadura horiek guztiak bildu eta legebiltzarkidei gutun bat helarazi die. Hezkuntza sisteman ezarri beharreko hizkuntza ereduari buruz egindako proposamenak aintzat hartzea eskatuz. Hezkuntza lege berriaren eztabaida azken txanpan den honetan aintzat har dezatela ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko ezinbestekoa dela bide horretan arrakastatsuena izan den eredutik abiatzea. Hau da, euskara ikas eta irakats hizkuntza izan duen eredutik. Eta horren bestez, lehen etxi dezatela eta bihur dezatela berme guztiz, legearen oinarri euskara ardatz duen ikasteredu orokortu eta inklusiboa. Izan ere, Euskalgintzaren Kontseiluak kezkaz hartu du egun indarrean diren hizkuntza ereduak legearen hitzaurrean berariaz jaso eta 3 hizkuntzen izaera bideratzailea ezartzeko helburu duten zuzenketak. Egungo oldarraldi judizialaren testuinguruan, zuzenketa horiek ereduen gaineko eztabaida epaitegietara eramateko aukera kezkaz ikusten dela azpimarratu du ere. Euskararen ezagutza nahikoa lortzea ukatzen dien eredua gainditu eta lege berriak ikasleek hizkuntzaz jabetzeko duten eskubidearen bermea izatea aldarrikatu nahi izan du Kontseiluak. Gutuna alderdiei azken deitzat hartu du Kontseiluak. Euskararen normalizazioa legearen oinarri izatea lortzeko asmoarekin. Ela sindikatuak bere aldetik alderdiei eskatu die ez babesteko hezkuntza legea. Eusko Legebiltzarraren atarian egindako agerraldian, elako hainbat ordezkarik hezkuntza lege berriaren proiektua onartu ez dezatela eskatu diete alderdi politikoei. Sindikatuak baieztatu duenez, ezagutu diren zirriborroek orokorkeriez beterik daude eta aldaketaren irudea eman nahi bada ere, gaur egun indarrean dagoen hezkuntza sistemaren funtsezko elementuak mantentzen dira. Salatu dutenez, lege berriak sistemaren muina betikotzeko helburua du, dauden arazoak konpondu gabe. Hezkuntza lege proiektu honekin, ikasleak ez direla euskaldunduko alde batetik, ez dela bermatuko euskararen ezagutza eskoletan, bestetik ez dela kurrikulum propioa garatzeko aukerarik eskainiko, eskola publiko burujabea sortzeko pausurik ere edo ibilbiderik ere ez dela egingo, ez da merkantilizazioa mugatzeko ere, eta uste dugu lan baldintzak egokitzeko eta lan baldintzak hobetzeko eta lanpostuak bermatzeko bermerik ere ez dela jaso nahi izan lege honetan. Hizkuntza ereduak mantentzaren alde aurkeztutako zuzenketen inguruko kezka erakutsi dute ere. D ereduan euskararen presentzia murrizteko arriskua dagoela salatu dute gaztelania eta ingelesaren mesedetan. Zuzenketa aurrera aterala ez, Ela sindikatuak proiektua txarra dela baieztatu du eta ezezko bozka emateko deia zabaldu die alderdi politikoei. Hezkuntza legearen aurka ere dago EH Bildu. Arnaldo Otegik bere hautagaitza koalizioko koordinatzaile gisa berretsi berritan, gaur Radio Euskadin iragarri duenez, EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen aurka bozkatuko du gauzak aldatzen ez badira, eredu linguistikoei erreferentzia eginez. Si no se modifican determinadas cosas, votaremos en contra.
porque nos parece que se ha introducido a última hora y por razones, desde mi punto de vista, ciertamente espurias, determinadas enmiendas en esa ley que llevábamos trabajando 2 años y medio en silencio, 2 años y medio. A nosotros nos ha costado mucho hacer entender a nuestra comunidad cuáles eran las virtudes de esa ley. Lo hemos conseguido, teníamos un buen proyecto, teníamos un gran acuerdo y al final en ese acuerdo se han introducido determinadas enmiendas que desde nuestro punto de vista no tienen mucho sentido porque desvirtúan el carácter de la ley, la naturaleza de la ley y los objetivos de la ley. Me estoy refiriendo, por ejemplo, al tema de los modelos lingüísticos. Y yo siempre repito un poco el mismo argumento, pero ¿para quién es un problema que la gente sepa lenguas en este país? ¿Pero a qué público se dirige el Partido Socialista de Euskadi? Hay como un desconocimiento absoluto de lo que son las aulas en estos momentos en nuestro país. En nuestro país usted se puede dirigir a cualquier aula en estos momentos y tiene gente con problemas, tiene gente que acaba de llegar del Senegal, de Pakistán, pero si esto de los modelos es algo superado, si lo que hace falta es que cada centro tenga un proyecto que garantice una cosa. Yo solo pido una cosa, que todo el mundo hable cuantos más lenguas mejor y que hable euskera, por supuesto, que es la lengua nacional de los vascos. Euskal Eskola Publikoa Zaharro plataformak ere badu zer esana auzian. Iruzurtzat jo du Eusko Legebiltzarra tramitatzen ari den hezkuntza legea eta hezkuntza pribatizatzen segitzeko tresna bat dela gaineratu du. Elkarretaratzea egin dute Gasteizen. Euskal Eskola Publiko bakarra, Euskal Eskola Publiko bakarra, Euskal Eskola Publiko bakarra, Euskal Eskola Publiko bakarra. Eusko Jaurlaritzak entzungor egin dio eskola publikoaren izenean esandako guztiari. Hezkuntza sistemaren privatizazioan sakontzen duen legea da. Sare publikoa eta pribatua berdinduz. Sare pribatuari inongo baldintzarik bete gabe, finantziazioa bermatzen dien bitartean, eskola publikoa bazter uzten du, finantziazio planik ezean. Anitza. Laikoa. Euskal Eskola Publiko bakarra, Euskal Eskola. Sánchezen investiduraren bueltan, Elma Saiz ustekabea ministro izendatu dute. Bigarren aldiz, Elma Saizek Iruñeko udala utziko du. Duela 4 urte Nafarroako gobernuan ekonomia eta ogasun kontseilari izateko egin zionuko karguari eta oraingoan Espainiako gobernuan gizarte segurantzako ministro izateko. Ustekabean iritsi da albistea, Pedro Sánchezen gobernua osatuko dute ministro hautagaien zerrentan eta kinieletan ez baitzen ageriaren izena. Gobernuko kideen artean den euskal herritar bakarra da. Jone Belarra Nafarrari hartuko dio lekukoa. Aldarriei dagokionez, nazioa aitortzaren eskaeretan maila bat igotzeko ordua dela dio koalizio subiranistak. EH Bilduren azaroko deialdia ohitura bihurtu da kasik eta 3. urtez jarraian argazki indartsua lortu zuen autonomia kalean. Antolatzaileen arabera, 30.000 lagun inguru bildu ziren, iazkoan baino jende gehiago. Berriz ere,
magia egin du. Berriz ere, ezker independentistak autonomia kalea bete du. Gaur autonomia kalea Euskal Nazioaren kalea da. Gaur autonomia kalea Santi eta Josuren kalea da. Gaur autonomia kalea independentziaren kalea da. Gaur autonomia kalea gorrien kalea da. Gaur autonomia kalea Palestinaren kalea da. Eta urtarrilan autonomia kalea Euskal preso politiko guztien askatasun aldarrikatuko duen kalea izango da. Euskal Herria Bildu, herri honen etorkizuna da, ez eduki zalantzarik, arrokeririk gabe, baina arrotasune, txokiarla, gora Euskal Herria askatuta, gora gutarrak. Euskal Herria Bilduk eta bere komunitateak berriro ere erakutsi zuen egungo testu inguruak eskatzen duen tokian egoten dakiela. Eta bereziki zabaldu berri den auzi territorialari erantzuteko garaian, gihar, indartsu bat, komunitate indartsu bat garela erakusteko kapaza izan ginela. Aldarekin jarraituz, Beskoitzeko ikastolako gurasoek euskaltzaleen babesa jaso dute. 2500 pertsona elkartu ziren atzo Beskoitzeko herriko etxeak ikastolari egiten dion jazarpena salatzeko. 10 urte eraikin prefabrikatuetan pasatu ondoren, eraikin sendo bat nahi dute, baina baldintza arbitrarioak inposatzen dizkiete. Espero dugu haiek kontrolatuko dira, hori kontrolatu eta ondotik, gogoetan egon direla eta zerbait proposatuko dakutela. Etorkizunan berditugu bai baldintzak, bai kopuru sendoak ere aterbetzeko ikastola bat, eta horretan Eskoitziak oztopatzen dugu. Importanta da Beskoitzerentzat, Beskoitzeren etorkizunarentzat, importanta da ere Euskal Herria osoarentzat. Euskararen normalizazioak eta biziberritzeak euskalgintzan dihardugunon arteko elkarlanaz haratago doazen hizkuntza politika sendo eta ausartak behar ditu, eta ez oztopoak, trabak edo debekuak. Zuek ikastola nahi duzuelakotz, ta euskarak behar baitu, ta Gaurko datak badu efemeridea. Gaurko egunean Santi Brouard eta Josu Muguruza ezker abertzalearen buruzagiak hil zituzten eta urtero bezala bakoitzari lore eskaintza egin diote gaur Bilbon hainbat lagunek. Egiari Zor Fundazioak egindakoaren aitorpen publikoa eskatu die estatuaren erakundei, poliziari eta erantzule politikoei. Eta horren ondoriozko erantzukizunak beren gain har ditzatela galde egin die. Koherentzia pertsonalak eta politikoak bat egin zuten Santirengan. Eta bere konpromiso politikoegandik erbesteratu behar izan zuen diktaduraren azken urteetan. Politika publikoei dagokionez, entzunez eraiki egin ostean Euskadi Think Next prozesua abiatuko du EAJak. Zer da Euskadi Think Next? Laborategi bada. Zertarako ideia politiko berriak lantzeko, proposatzeko, herri politikak, etorkizuneko herri politikak lantzeko alderdiaren eskutik. Eta hori egin nahi dugu gizartearen eskutik. Eusko Alderdi Jeltzaleak nahi duen kontratu soziala kalitate goreneko zerbitzu publikoak finkatu behar ditu. Sistema soziosanitario modernoa, gero eta
bizitza luzeagoa izango duten pertsona beharretara egokitua gure gizarteak zainketen eredu publiko eta komunitario beharko baitu. Eta kanpora begira, Euskal Autogobernuak fase berri batean sartu behar du dagoeneko. Autogobernu berri bat, garai berri baterako, gure naziotasuna aitortzea behar dugu. Euskal nazio aurreratua eraikitzeko, bere buruaren jabi izango dena. Pentsionisten gana goaz, azaroaren 16 manifestazioa egin zuten pentsionistek Gasteizen, hemen eta orain 1.080 euroko pentsioa orain lelopean. Eta era berean Aldarri bera zuen manifestazioa egin zuten asteburuan Iruñean, 1.080 orain plataformak deituta. Milaka lagunek Gasteizko kaleetan barrena manifestatu dira pentsio duin batzuen alde. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pentsionistek mobilizazio berri bat burutu dute 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzea aldarrikatuz. Eusko Jaurlaritzari zenbaki horretara ailegatzen ez diren pentsioak osatzea eskatu diote. Horretarako urrengo urteko aurrekontuetan partidak barneratzea aldarrikatuz. 1.080 eurotik beherako pentsioak miseriazkoak direla baieztatu eta pentsio duinak eskatu dituzte. Hemengo parlamentuan eskatzen deguna da osagarri hori eman dezala. 1.080 euroraino osatu leike, boluntade politikoa falta zaigu. Eta aurrekontuetan sartzeko kopuru hori, eta beharrezkoa degula, jende asko, isa 3.000 kafen, eaen, isa 3.000 pentsio dun daude, 800 euro inguru horretan, eta hori pobretzen azpiti bizitzea da. Eta horregatikan 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Hemengo Jaurlaritzak, hemengo parlamentuak osatu dezala. Iruñeako kaleetan aldarrikapen berdinak entzun ziren pasaden larun batean. Nafarroako gobernuari pentsioak osatzeko partidak eskatuz. Euskal Herrian pentsionisten 30%ak 800 euro edo gutxiago jasotzen dute, eta 29%ak 1.000 eurotik beherako pentsioa dute. 100 lagun bildu zen asteburuan Iruñean karrikak hartu eta pentsio minimoa eskatzeko. Manifestazioa Baluarteko plazatik irten eta Iruñeko zentroko karriketan barna izan zen. Protestaren barruan bloke feminista ikusi genuen. Zaintzak eragindako lan ez ordainduak pentsioetan ere eragina izan duelako. Eta pentsioetan ere sosaren arrakala argiki ikusten delako. Gaurkoan kalera atera gara, ozen aldarrikatzera, 1.080 euroko pentsio minimoa beharrezkoa dugula behar dugula orain. Eta Nafarroako gobernuari eta bai Nafarroako parlamentuko talde parlamentario desberdinei exigitzeko eta eskatzeko 2024ko aurrekontu legean partida bat aurre ikusteko 1.080 eurora iristen ez diren pentsio guzti horiek osatzen. Nafarroako pentsionisten mugimenduak eta 1.080 orain herri ekimenak Nafarroako instituzio desberdinei 1.080 euroko baino gutxiagoko pentsioak osatzea eskatu dio manifestazioan 2024ko aitzin kontuetan legean diru partida bat aintzin ikusiz. Mugimenduaren arabera, pentsio sistema publiko batek zartzaro duin bat ziurtatu beharko luke. Horren alde borrokan karrikaratu ziren larun batean. Gipuzkoako Harrera familien 21. topaketak egin dira Donostian, Udane Arbeo lankideak emango digu honen berri. Gipuzkoan 70 haur daude Harrera familia baten beharrean eta Foru Aldunditik dei egiten diete Gipuzkoako familiei gerturatu, informatu eta haur horiek arditzaten. Gaur egun 409 adingabe bizi dira Harrera familietan Gipuzkoan eta horietatik 25 Harrera familia espezializatuekin daude. 35 urte baino gehiago daramatzagu horrelako lanketa egiten, Beroa elkartearen eskutik, eta 15 urte baino gehiago Harrera familia espezializatuetan lanean. Asteburuan egin den Gipuzkoako Harrera familien 21. topaketak 200 familia eta profesional inguru bildu ditu. Mendoza diputatu nagusiak eskertu egin ditu Harrera familiok arlo horretan egiten duten aparteko eta beharrezko lanagatik. Mire Mendizabalek eta saioak beraien esperientzia kontatu digute Harrera familia gisa. Mendizabal urgentzietako familia da. Urtarrian hasi nintzen, haur bat etxean jasotzen, txikia, eta jaurrian beste familia batean utzi dugu. Eta izan izugarrizko esperientzia.
Egia da, lana dela, baina niretzako izan da mundu berri bat, nire begiak ireki. Dagoela gure onduan beste mundu paralelo bat bezala eta ez dugula ezagutzen. Saioa Zarauztarrak berriz 5 urteko haur badu permanentzian duela 3 urtetik eta seme biologiko bat. Azaldu digu hasieran egokitze prozesu bat eraman behar dela aurrera, baina oso esperientzia berazgarria dela. Ume hauei ematen diogun egunerokotasuna nire seme biologikoari ere, beste bizitza estilo bat, edo beste haur batzuk, edo beste laguntzeko beste modu bat eskaini ahal izan diogu modu honetan. Ikaragarrizko esperientzia izaten ari da, eta ondo doa, zailtasunak zailtasun, beste harrera seme bat eukitzea bezala da. Beraz, baina jakin behar ditugula, ume hauek ere babestu behar ditugula, eta etxean bezain ondo, edo familia harrera batean bezain ondo, ez direla inon egongo ez da. Bizilagunak 32 nazionaletateko 1.050 pertsona bildu zituen Arabako 15 udalerritan. Arabako Foru Aldundiak zeare errefuxiatuak eta bitartean jolasean taldeek antolatuta, bizilagunak ekimenak jatorri ezberdinetako 1.050 lagun bildu zituen Araban. Osotara, 35 bazkari antolatu ziren Arabako 15 udalerritan, 30 nazionalitate baino gehiagoko pertsonekin. Bizilagunak, kultura ezberdinetako pertsonak biltzen ditu mahai baten inguruan. Elkarrekin bazkaltzen duten bitartean, zurrumurru arrazista eta xenofoboak zalantzan jartzen dituzte bizikidetza sustatuz. 32 gutxi gora bera herritartasun ezberdinak eman dute gaur denbora beraien artean ezagutzeko eta emaitzak oso positiboak izan dira. Azkenean ere herritartasuna mobilizatu da iniziatiba honetan parte hartzeko, ez ezagunekin biltzeko eta estereotipo, arrasakeria eta zurrumurruen aurka aktibatzeko, artikulatzeko eta nahi dugun gizartea eraikitzeko aurrera pausoak emateko. Aurtengoa ekimenaren 7. edizioa izan da eta lehenengo aldiz lurraldearen eskualde guztietara ailegatu da, Arabako Errioxako kuadrilaren parte hartzeari esker. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an eman zuen albistea, greba feminista orokorrera deitu zuen datorren azaroaren 30erako. Feministek beste urrats bat egin nahi dute 2018ko eta 2019ko greba feministekin hasitako bidean eta erdigunean jarri dute zaintzen krisia. Orain, langileek zaintzaren garrantzia aldarrikatu dute Nafarroako zahar egoitzetan. Zaintza beti izan da emakumeen gain jarri den zerbait, eta ez zaio berez eman beharko litzaiokeen garrantzia eta balorea eman. Haunitzetan, etxe batean sartzen den soldata garrantzitsuena, gizonek etxera ekartzen dutena izan da, eta emakumeek zaintza lanetan irabazitakoa osagarri gisa. Ikusi bertzerik ez da behar Nafarroako zahar egoitzetako langileen egoera. Baldintza duin batzuetarako borrokan. Hitzarmena eskatzen ari dira behin eta berriz, baina patronala eta Nafarroako gobernuarekin negoziazioak geldirik dira ekainetik. Zahar egoitzetako langileek orain arte egindako mobilizazio eta aldarriek bat egiten dute azaroaren 30ko grebaren aldarriarekin. Orain 2 urte hitzarmen propioa lortzearren, beraz greba feministak aldarrikatzen dituen aldarrikapen horiekin bat egiten dugu zeharo, batez ere erresidentzietako sektore honetan. Zergatik erresidentzietako sektorea zaintza sektore privatizatua delako gehien bat Nafarroan. Nafarroan 72 zahar egoitza dago, horietatik bakarrik 2 dira publikoak. Sektorearen privatizazioak ez du emakumeen zaintza lanetarako baldintza duinak izateko bat ere laguntzen. Aukera duten emakume gehienak behintzat, karrikara aterako dira zaintzaren alorrean, bertzeren artean, zahar egoitzetako langileek hitzarmena lor dezaten behingoz. Zaintzaz gabiltzala, Ana Mezo Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea izan da gaur gurean, eta horrela mintzatu zaigu zaintzaz. Entzun. Argi dagoena da zaintzak, ezta? Erdigunean jarri behar direla, eta hain justu bez zaintza da, gai bat oso zuzenean jotzen gaituena.
besterik ez badabe dugun adinagaitik, ez? Gitxi asko, oraindik ni beti esaten dut, ez da, oraindik zaintzaileak ere bagara, zego oraindik zaindu egiten ditugu txikienak, etxeko txikienak, baina, bueno, gutariko askok, gitxi asko, dano behar dugu zaintzan neurri bat. Orden, gai hori da, bueno, en fin, guretzate oso garrantzitsua. Azaroaren 30 aurretik, bestalde, bada beste datarik, azaroaren 25. Indarkeria matxista ororen aurka mobilizatzera deitu du mugimendu feministak. Larun batean, manifestazioak egingo dituzte Euskal Herriko hiriburuetan eta beste hainbat herritan. Azaroaren 25ean indarkeria matxistaren nazioarteko egunean Euskal Herriko hiriburu eta herrietan egingo dituzten mobilizazioak iragarri dituzte gaur Bilbon Euskal Herriko mugimendu feministako kideek. Euskal Herrian 4 emakume eta haur bat erailak izan dira. Aski da, nazkatuta eta oso haserre gaude. Barrenak zutan ditugu. Amaia Zubietak indarkeria matxistaren aurpegi ugariak salatu ditu. Indarkeria sistema kapitalista, heteropatriarkal eta arrazista batek sostengatzen duen egitura tresna bat dela esanez. Aurrean, guk beste behin ere, eta aspertuta gaude hau behin eta berriro errepikatu behar izateaz, erakundei dagokien ardura hartzeko exigitzen diegu. Gai honek, lehen lerroan egon behar du agenda politiketan. Instituzioak, behin eta berriro argazki politak egiten dutela, bere ganatzen dituztela gure aldarria, hitz politak jarri, baina baliabiderik gabeko neurriak hartzen dituztela. Bada ere, Zubietak aproposkotzat jo du azaroaren 30ko greba orokorrari begira prekarietatea, lan baldintza miserableak eta emakumeek egiten duten zaintza lanak salatzea ere. Eta baita ere interpelatu nahi ditugu gizonak. Azken finean, haien direla, provokatzen dutenak indarkeria matxista, eta eskatzen diaguna exigitzen dizkiagula, amaitzeko bere praktika horiekin. Gora borroka feminista! Pausoz pauso jarraituko diogu gaur albistegiari, ezin aipatu gabe utzi da aurkeztu dutela datorren urteko korrika. Arro Herri Lelopean korrikak Euskal Herriko errepideak zeharkatuko ditu 2024ko martxoaren 14tik 24ra Irunen hasi eta Baionan bukatuta. Udane Arbeo. Korrikaren lekuko Euskal Herri osoan ibiliko da 23. korrikan martxoaren 14an hasi Irunen eta martxoaren 24ra bitartean Baionan Lapurdiko hirian amaituko da. Arro Herri izango da aurtengo leloa euskaraz eta gure herriaz arro gaudelako. Arro Herri izango da leloa eta horrekin adierazi nahi duguna bada, gure herriaren arrotasuna, euskara aldarri eta euskara nagusi, baina inguruan ditugun beste iritzi eta danok batera eginda. Euskararen aurkako oldarraldi judiziala bizitzen ari den herriak inoiz baino korrikaren premia handiagoa du. Beharra dago, beti dago korrikaren beharra. Ez da guk esaten dugu 1980an hasi ginenetik, helburuak berdinak direla eta ondorioz beharra badago, argi dago azararen 4ko manifestaldian ikusi izan, badagoela herri bat, arro dagoena, baina ez konforme. Eta euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko aprobetxatuko dugu korrika hau ere. Euskararen aldeko ahalegin eta borroka horretan aurten Ipar Euskal Herriko azterketak euskaraz kolektibo gaztea omenduna izan dute. Zergaitik, badalako borroka bat urte luzeetan ari direna egiten, bai basoa eta brebreta euskeraz egiteko, ezta? Eta bai gaur egun borroka horretan ari diren ikasleak, baina aritu direnak ere bai, ez? Lan handia eginda transmisioan, Ipar Euskal Herrian, belaunaldi desberdinetan borroka hori eta hizkuntza eskubideen aldeko aldarri hori aurrera eramateko eta aitortza egin nahi izan diogu korrikaren bitartez. Ostera 23. edizio honetan erronka txiki batzuk izango dituzte, tartean berrikuntza gisa aplikazio berria aurkeztu dute. Gaur aurkeztu dugu adibidez APP berria eta korrika laguntzailearen kanpaina ere, eta horre pausu bat aurre egin nahi izan dugu, eta plastiko gutxiago erabiltzearen aldeko apustua eta erronka txiki batzuk hartu ditugu.
Ekonomiara salto egin aurretik, Errigoraren urteurrenaz mintzatu gara Ibai Zueskun kidearekin. Errigora sortzen da 2013an, bai, 2013an zegoen proiektu bat, Proiektu bat non bultzatu behar zen euskara eta arikadura burujabetza, non eta Nafarroan, Eta, bueno, esperientzia bat abiatu zen, non osatu zen saski bat. Saski bat Nafarregoaldeko produktuz osatuta, Bertan parte hartu zuten bi ekoizlek, eta, bueno, bi ekoizle horiek jartzen zituzten bere produktuak. Bere produktuak nongoak ziren, Nafarregoaldeko baratzekoak. Hasiera batean, gu joaten gara, Errigoratik joaten gara produktore edo ekoizle horien bila, Baina gero urteen poderioz, azkenean 3. 4. urtean, hasi ziren ekoizleak beraiek gure atea jotzen, Nahi zutelako edo interesatzen zitzaielako volumen horietan mugitzea. Gure baldintza zen euskaraz etiketatu behar zela, web orrialdea euskaratu behar zela, eta era berean konpromesu minimo bat izan behar genuela euskararekiko, Eta zori bakarrik, baizik eta auzolanean eta elikadura burujabetzaen bidean urratsak ematea. Orduan esandako hasiera batean gu joan ginen ekoizleen gana, baina gaur egun ekoizleak dira etortzen dienak Errigoraren gana proiektua konpartitzeko edo. Orduan gaur egun baldintza batzuk baditugu Errigoran sartu ahal izateko, eta baldintza horiek dira Errigorak pasaren urtean martxan jarri zituen balio horien edo berme sistema parte hartzaile horren parte izateaz. Ikusi zen AEK-arekin, sortzenekin eta ikastolen elkartearekin egin behar genuela bide hori. Zergatik haiekin hezkuntza komunitatean edo beraiek ez zeukatelako pisu garrantzitsu bat, Bai helduen alfabetatze eremuan, zein aurre eta txikien eremuan. Orduan sortzenekin, ikastolen elkartearekin eta AEK-arekin elkarlan bat diseinatu genuen, auspotu genuen eta lortu genuen bisibilizazio gehiago edukitza proiektuak eta era berean leku gehiagotara iristea. Orduan saski horiek zabaldu ziren Euskal Herri luze eta zabalean eta lortu genituen kopuru polit batzuk. Hasiera batean izan ziren 1500, gero 4000, 5000, 7000, 8000 eta gaur egun gaude zifra batean 14000 inguru. Horrek esan nahi duena da, bat, ekoizle gehiago batu dira proiektura, bi, euskalgintzara bideratutako etekin edo ekarpen ekonomikoa oso handi izan dela orain arte, batetik esan dezakegu 1.800.000 euro banatu direla, eta gero bestetik ekoizle gehiago batu dira ekimenera, hasiera batean ziren bi, gaur egun dira 24, eta era berean lortu duguna izan da Errigora bezalako proiektua bisibilizatzea Euskal Herri luze eta zabalean. Zergatik hori lortu delako 250 herri ingurutara iristea, 700 banaketa gune daude, eta poliki-poliki joan gara azten urteetan zehar. Aurten 10 urte betetzen ditu Errigorak eta askoz gehiago bete ditzala. Gu egiten duguna da bertako realitateari erreparatu eta ikusi zer egin behar dugun. Hau da, ezin dugu planteatu nazional mailako edo nazio mailako planteamendu bat Hernanirako edo Tafaiarako, ez du zentzurik. Bakoitza badauka bere realitatea eta realitate horretatik abiatu behar gara. Gu argi genuena zen Euskal Herria euskaldundu nahi badugu edo euskara bere eremua, bere lekua izan dezan, beharrezkoa zela eragingune nagusi bezala hartzea zonalde hori. Guretzako auzolana da, nolabait esateko, Errigoraren zutabe nagusienetako bat. Zergatik nolakotasun bat ematen diolako ekimenari eta nolakotasun horretatik abiatuta ikusten dugu posible dela auzolanaren balioa goraipatzea edo, esan dezakegu Errigora bela auzolan ariketa erraldoi bat dela. Gu ez gaude ohitua gure buruari ez lorea botatzera, nolabait, baina ikusten dugu Errigora orain dela 10 urte sortu zela, Errigora esperientziatetatik abiatzen dela, Errigora hasiera batean uste genuela hasi eta bukatu beharreko ekimen bat zela, baina ikusi izan dugu bere balorea daukala. Egunen batean ez badu
ez badugu erabiliko edo ergora tresna bat da esan dezakegu, ez? Auzolanarekin, euskara sustatzeko, elikadura burujabetza sustatzeko, baina ikusi dugu tresna horrekin lortu ditzazkegula gauza asko, ez? Bai elikadura burujabetzaren bidean, bai saretzetik, bai naziogintzatik, bai herrigintzatik, bai euskeratik, eta ikusi dugu euskeratik asko aurreratu dela norabide honetan. Ostia, behin goratzen naiz parlamentuan egin genuela aurkezpen bat, eta esan genuela, edo esaten genuela, hemen politena da, ez diogula gure buruari mugari jartzen, ez? Esaten dugu, ez dugula nahi Nafarroa bat mugekin, hau da, badira muga administratiboak, eta guk ez dugu nahi Nafarroa bat mugekin, ez dugula nahi gure buruari mugari jarri euskeraren arloan, ez dugula nahi mugari jarri elikadura burujabetzaren bidean, eta esatea, gauzak determinazioz eta ilusioz egiten direnean posible dela lorpenak izatea, ez? Eta hemendik 10 urtera ikusiko gu zer gertatzen den, ez? Baina argi daukaguna da, gu nahi duguna da, Nafarro euskaldun bat, nahi duguna da Euskal Herriko plazetan Nafarro hegoaldeko eta Nafarro erdialdeko produktua kontsumitzea, nahi duguna da alik eta justena izatea merkaturatze bide horiek, nahi duguna da espekulazio horrekin amaitzea, nahi duguna da merkaturatze bide berriak irekitzea, eta ikusiko dugu zertan trauzitzen den, ez? Baina bai da argi daukaguna da, helburu ezberdinak badituela proiektu honek, eta helburu horiek erdiesteko tresna ezberdinak beharko ditugula. Ekonomiara egingo dugu salto, itxura baino gehiago aldatzeko bidean da lanbide. Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu zerbitzu publikoaren izaera aldatzea proposatu du Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailak, eta Eusko Legebiltzarrean onartzekotan diren enplegu legea baliatu nahi du horretarako. Erakunde autonomo izateari utzi eta zuzenbide pribatuko erakunde bihurtuko da, enplegu erakundea eraberritzeko estrategiari lotuta. Hastapenetara itzuliko litzateke erakundea, hala. Euskalman komunitateak lehen zentral fotovoltaikoa du Angelun. Angeluko Kirol portuan lehen zentral fotovoltaikoa inauguratu baitu. 2024an antzeko 20 bat instalazio jarriko dituzte martxan. Lehen zentral fotovoltaikoa instalatu dute Angelun, energia alternatiboen sustapenean. Energia kooperatiba erakunden gidaritzapean IENER kooperatibarekin esaterako udal instalazioetako teilatuak edota kiroldegitakoak plakaz betetzen joan dira azken urteotan. Energia ekoizpenaren defizita konpentsatzeko helburu bikoitzarekin eta bestetik energia fakturak udal kutxetan duen inpaktua geldiarazteko. Energia alternatiba gisa IENER herritarren energia ekoizten duen sozietatea dugu Ipar Euskal Herrian. Energiaren 189 inportatua zela eta Ipar Euskal Herritik kanpo ekoizten zela hartuta energiaren problematika berreskuratzeko borondatea sortu zen 2014an. Ordutik IENERrek Donibane Garazi, Ortzaize, Sara edo Donostir bezalako herrietan energia zentrala sortza sustatu du. Horren adibide dugu inauguratu berri duten Angeluko Kirol portuko teilatuan instalatu duten eguzki energia zentrala. 19 etxe bizitzak behar adina energia ekoiztuko du. Ekoizpen horren 80% portuak zuzena kontsumituko du, eta gainerakoa enedi sareari salduko zaio. Helburu argi badute, 2050erako energia berriztagarrien ekoizpenaren bidez Ipar Euskal Herriko energia beharren 100% asetzera iritsi nahi dute.
lurraldeak 23 milioi metro karratuko eguzki gatrasto ahalmena duela aintzat hartuz. Hori ala adostutako eguzki planarekin 2024an Angelun ezarri duten zentral fotovoltaikoaren antzerako beste 20 instalatu nahi dituzte Ipar Euskal Herrian. Angeluko kirol portua nolabait politika publiko horren aitzindari bihurtu da. Datozen hilabeteetan egingo diren eraikin horietan urtean 1500 megawatt ordu ekoiztu beharko lirateke, 320 etxe bizitzek behar luketenare baliokidea. Energia fotovoltaikoa garatzeko plana gainera 30 lanpostu inguru sortzea ekarriko du. Espainian PSOEko burua joan den ostegunean izendatu zuten Espainiako gobernuko presidente eta gaur jakinarazi ditu ministro berrien izenak Moncloa jauregian irakurritako adierazpen batean. Argentinan errezeta neoliberalak itzuliko dira Milleren eskutik Argentinak gizadiko lehenengo presidente libertarioa izango du kargu hori hartuko duen Javier Mileik berak adierazi duenez. Hauteskundeen bigarren itzulia irabazita, aro berri baten abiapuntu gisa aurkeztu bere burua bart ultraeskuineko politikariak. Garaipenaren osteko lehenengo diskurtsoan aldaketa drastikoak iragarri ditu. Hoy comienza la reconstrucción de Argentina. Y me he comunicado con Javier Milei para felicitarlo. Palestinako gatazkari begira Israelgo armadaren operazio militarra, hau da Gazaren inbasioa oraingoz, eremu horren iparaldera mugatu dute militarrek.
Klima larrialdiari dagokionez badugu berririk, munduko bataz besteko temperaturak lehen aldiz gainditu du 2 graduko igoera. Markak hausteko urtea izango da 2023koa klima larrialdiari dagokionez. Ekainetik urrira, hilez hil gainditu da hil bakoitzeko bataz besteko temperaturarik beroena. Gainera, uztaia izan da inoizko hilabeterik beroena. Azaroak beste errekor bat utzi du Europako Batasuneko Kopernikus behategiaren datuen arabera. Lehen aldiz gainditu da egun batez 2 graduko temperatura igoera industria aurreko aroarekin alderatuta. Kulturara goaz, egin dira Nafarroako bertsolari txapelketako 3 final aurrekoak eta orain bai zehaztu da finalisten zerrenda. Abenduaren 2an lehiatuko dira Iruñeko Anaitasuna kiroldegian. Lesakako udal pilotalekuan izan da 2023ko Nafarroko bertsolari txapelketako 3. eta Ondarreko aintzin finalekoa. 800 lagun hurbildu da bertsolariak kantuan aditzera. Joanes Ilarregik eskuratu du puntu gehien, 52,8 eta horren bertzez, abenduaren 2an Iruñeko Anaitasuna kiroldegian jokatuko den finalerako sailkapen zuzena eskuratu du. Gauzak horrela, Altsasuko, Agoizko eta Lesakako finala aintzinetako 3 irabazleei, Saio Alkaiza, Julio Soto eta Joanes Ilarregiri, alegia, puntuazioaren araberako bertze-bortz bertsolari gehitu zaizkie. Hauexek beraz finalistak. Saio Alkaiza, Julio Soto, Joanes Ilarregi, Xabat Ilarregi, Eneko Lazkoz, Josu Sanjurjo, Satx Karasatorre eta Sarai Robles. Eta Lesakan ez ezik, bertze-bortzeun lagun bildu dira Santurtziko Serantes kulturaretoan. Bizkaiko bertsolari txapelketarako 2. finalerdia aditzeko. Alde nabarmenarekin irabazi du Jone Uriak. Kontuak horrela, Xabat Gaiete Beitia eta Jone Uria ziur izanen dira abenduaren 16ko Bizkaiko finalean. Bertzalde, Xilabako taldekako bertso txapelketako finala Aierran jokatu da, eta Azparke taldeak irabazi du. Irantzu Idoate, Hortzi Idoate eta Naias askok jantzi dute Xilabako taldekako bertsolari txapelketako txapela. Kiroletan pilotan jokoaren irakurketa egokia eginda, Jokin Altunak erraz gainditu du Peio Etxeberria eta 2. txapela eskuratu du Lauterdian. Zenbaki horiekin, Julian Retegiren pare jarri da mezketarra eta soilik Aimar Olaizola du gainetik 7 txapelekin. Sakea. Jaso Etxeberria. Ezker zehar bikaina Altunak eta hortxe bukatu da partida. 22 eta 2023 urteko Lauterdiko txapeldun. Jokin Altuna 3. partidaren irakurketa egokia egin du. Ia beti bezala eta askoz gehiago izan da eta Peio lastimaz ez du gaur daukan mailarik erakutsi. Hor duzue txapelduna. Egungo kirolen egoeraz gehiago jakiteko, Jone Hernandez kirol kazetariarekin mintzatu gara gaur. Kaixo, tira ikusten gemintzan irudi batzuk, beraz hasteko aipatu dugu dagoeneko Lauterdiko finalean gailendu da Altuna, zer azpimarratuko zenuke iragan partidaz? Bai, esan duzuen moduan, Jokin Altuna Lauterdiko txapeldun berria da, Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatutako finalean Peio Etxeberria 22 eta 9 mendean hartuz gero. Amezketakoak Kaiolan irabazten duen 2. txapelketa da, aurretik 2017koa, 2008koa eta 2021koa irabazi baitzituen. Gipuzkoarrak gutxien sufrituta irabazi duen finala izan zen atxokoa, aurkariak egindako utxengatik gehiago berak asmatutakoengatik baino. Izan ere Peio Etxeberriak ez zuen aurre ikusitako maila eman, orain arte egindako txapelketa bikaina kontuan izan da. Urduritasunak eta presioak lotuta ibili zen Nafarra eta Altuna ez zuen estutu.
Lehen tantoak, azkarrak eta oso gutxi lehiatutakoak izan ziren. Altunak sakearekin hasi zen partida eta 3 eta 3 aurreratu zen azperen batean. Peiok aurre egin zion eta 3 eta 2 hurbildu zen, baina hori izan zen neurketako osoan hurbilen izan zuen momentua. 4 terdiko txapeldun berriak ere, ezusteko txiki bat eman zuen 20 eta 9 aldageletara sartu zenean medikoarekin. 19 hormaren kontra Sorobaldan kolpe hartu ostean, udatik arrazoak eman dizkion Sorobaldan hain zuzen ere. Baina txapelketak ezion iaz egin eta 22 eta 9 emaitzarekin garaipena amezketarreren txat izan zen. 27 urterekin Jokin Altunak 13 final jokatu ditu dagoeneko, 4 terdikoa, buruz-burukoa, eta binakakoa kontuan izan da, eta 7 txapel jantzi ditu horietako 4 kaiolan izan dira. Ondo da, bada garaipen hori alan, esku baloira egingo dugu salto, izan ere, bera Europatik kanpo geratu da azkenean, ezta? Bai, sola txeke solna Norvegiarrekin zuen 7 goletako kontrako errenta irauldi ezina. Gipuzkoarrak 34 eta 28 irabazi zuen atzo, eta helburua lortzeari izan ziren, baina amaierako 3 segundora Enma Boadak utzi egindako penaltiak aukera guztiak uzatu zituen. Gipuzkoarrek 39 eta 32 galdu zuten Norvegian jokatutako joaneko partida. Gazkan jokatutako itzuliko partida atzo gaizki hasi zen Gipuzkoarrentzat. Imanol Alvarez entrenatzailearen asmoa lehen minutuetatik aurkariak estutzea eta mendereatzea izan zen, baina bere jokalariak ez zioten asmo horri beharra bezala erantzun. Sola txeka izan baizen partidako erritmoa ezarri zuena. Donostiarrek hobera egin zuten partidako horrera egin ahala, lehen zatiaren amaieran aurkariak urduritasunaren ondorioak pairatzen hasi ziren eta berak 3 goletako errenta lortu zuten, 14 eta 11. Atsedenaldiaren atarian 4 goleko aldea ere izan zuten, baina Novaken golak aldea hori 3 jaitsi zuen berriro, 15 eta 12. Bigarren zatiak Donostiarrek maila onari eutsi zioten. Elkakarsten argentinarrak min hartu zuen arren, kanporaketa iraultzeko helburuak gertu izan zuten Gipuzkoarrek, aldea 3 eta 5 golen artean mugitu zen, Gazkako zaleen animoen artean, azken minutuan bera 34 eta 28 jarri zen aurretik, 6 goleko errentarekin kanporaketa berdintzeko gol bakar batera, amaierako 3 segundora, penalti jaurtik eta alde izan zuten, baina momentu horretan atezainak ondo erantzun zion Enma Boada jokalarien jaurtiketari eta bera Europatik kanpo geratu da. Bai, ez da ikusi dugu irudietan ez da nolako triste aurpegiak, ez da Norgehiagoka galduta. Ordean, konexioarekin bukatzeko golfari helduko diogu, Jon, kasu honetan zein berri dugu? Bai, Nikolai Hodjar, Danimarkarrak irabazi zuen igande honetan, Dubain DP World Tour Championship txapelketa, Europako zirkuitoko azken torneoan, Hodjarek 74 kolpeko txartela, 8 kolpe parras azpitik aurkeztu zuen azken egunean, eta guztira 267ko emaitza egin zuen. John Rane berriz 6garrena bukatu zen, 271 kolperekin, 17 parras azpitik. Bizkaitarrak 5 kolpeko desabantailarekin ekin zion azken jardunaldiari. Hori dela eta, ia ibilbide ezin hobea, egitera behartua zegoen irabasteko aukeraren bat izateko. Azkenean barrikakoak 76 kolpetan, 6 parras azpitik egin zuen ibilbidea, 7 berdi eta bogi bat egin ondoren bigarren zuloan. Eta guztira 271 amaitu zuen txapelketa. Bigarren euskaldunak honetan Adrien Otaegi Donostiarra izan da, 20garrena, 277 kolperekin 11 parras azpitik. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere, badakizue, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian. Ongi izan eta bihar arte. Ni
Ez dut inoiz izango bosteko mugikor bat. Inoiz ez dut estreinatuko mugikor bat euro baten. Black Fridayn eskuratu honor bosge bat hilean euro baten truke zuntzarekin eta mugikorrarekin Euskaltelera etortzeagatik. Eta